Demagun, eskuartean dudan hau, ez dela plater bat. Tabu bat dela. Ze tabu? Adibidez, heriotza. Inorrek ez du nahi, horretaz hitz egin. Tabuak apurtu egiten dira. Adibidez, musikarekin. Adibidez, honekin. Ilargi, doluz min. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ilargi Arrizabalaga, ongi etorri. Zer moduz? Kaixo, ondo. Oso ondo? Bai. Gu bai, ondo zuen mentzaudela, gitarra eta guz etorri zera gainea. Bueno, oso neska ausarta izan behar da, benetan ausarta, ez da? Diska bateatzeko, doluei buruz, ez da? Bai, bueno, egia da, osea, nik igual barrutik edo ez dut, hola, ausardia bezala ikusten ez, ikustetena da, behar bat. Baina, batzutan egia da igual gizarte honetan, pixkat zaurgarri jartzea ere ausarta izatea dela zoritxarrez. Bai, ala da. Bueno, eta zer gaitik dolua? Nik hiltzitzaidan nera aita duela 3 urte, eta horra hasi nuen, dolu prozesu bat, eta ikusi nun, etzegola espaziorik gizartean doluan inguruan hitz egiteko, ez? Lagunekin eta horrela, hitz egiten dugu gure penetaz. Baina dolua hitz egitezunean, ez? Pasatzen aizean hitz egitezunean, ikusten nun, beti zegoela barrera moduko bat, edo nine gola batzutan saiatzen besteak eroso egoten. Eta orduan, pixkat behar horretatik jaio zen, ez? Espazioak sortzeko behar horretatik, baita ere prozesua bera sozializatzeko behar horretatik, ez? Oso ondo, eta Ilargi, honekin da, dolu hori aurreatatzeko eta pixkator barrera batzuk puskatzeko esatean bezala? Bai lagundu ditela dolua hitz egitea, gainera, disko hau sortzeko, testigantza ezberdinak jaso nituen, Inurri elkartekoak, Eskutxik elkartekoak, gero horrekin batera, beste proiektu bat garatu da, eta jende askokin hitz egin dut doluan inguruan, eta, lagundu ditere, proiektu honek, rekonozitzen igual nigan, zautzen enitun gauza batzuk, ez, edo alderdi batzuk, eta deskubritzen, zeba sentitzen ditun gauza batzuk, edo, pixkat nire burua ezautzen ere lagundu dit. Bike, guantxe garatuko ditugu hoiedanak, errezuta iten deun bitartian, baina gainea ez da diska bakarrikan, ez da? Gauza gehiago iten egizia, bai sare sozialetan eta leku gehiotan, ez da? Bai, hori da. Disko azaparte, inde doluan inguruko saio bat, Gaztezulokin, eta, saio bakoitzan jorratu dugu dolu mota ezberdin bat, ekarri dugu, artista bat, induna doluan inguruko lan bat, elkarteak, eta, azkenean proiektuak barkatu du musika baino gehiago. Ondo. Guantxe garatuko ditugu hoiedanak ere bai, eta ingo dugu bitarten, hamburguesa bat, ikusiko zuen berezia, osagai berezikin, gainean jartzeko krematxo berezi bat, eta oinarrian, alberginiakin. Adi lagunak, 100 saio datorretan. Bueno, lagunak eta Ilargi, ingo dugu hamburguesa bat, kale, kuiatxo, indioilar eta arrautza hori dena elkartzeko. Gatza eta piperra botako jogure bai, zaporea eukitzeko. Eta ingo duguna da, kalea txiki-txikiin, ingo duguna da kuiatxua raiatu, ingo duguna zukatzen utzi pixkat, bakizu, barazki horrek ura asko daka, eta aldeuna kendungo jo, gero hamburguesa errexo helduta gelditzeko. Ingo duna indioiarrare bai txikitu ondo, 2 arrautzekin elkartu, eta utziko dugu reposo pixkat eukitzen, gero errexako egiteko hamburguesak, rejitu, eta esan deten bezala, ingo duguna da alberginia, xerretan ingo dugu, prejituko ditugu, tapatxoa jarriko dugu ondo egiteko, eta oinarrian jarriko dugu alberginia, gero jarriko dugu hamburguesa gainean, eta bukatzeko krematxo bat prestatuko dugu, armendolekin, hemen albakakin, eskaila eta aguakatiakin. Gatza eta olioa ere botako jo, eta hori hamburguesan gainean jarriko du. Ados? Oso ondo. Bikain. Bueno, martxan jarriko gea. Eta martxan jartzeko, bitu, kuliatxua raiatzen jungo zehazu? Vale. Bihatzak ondo mantendu, Bai. Giro gitarra gobiar dezu eta
Ia, ber, ni gitarra goberten da zuga bestu. Earra triskantza. Bueno, hementxe. Horrela heldu. Vale. Honei, txortentxo kenduko jo, txortena mendaka, baina hementxo markatxori kenduko jo, eta gero raiatzen jutezea dena. Vale. Hoi zure kontu, eta ni gainuntzeko txikitzen jungo naiz. Bueno, eta aldi berian mingaina eman berdio, vale? Bueno, hau da, indezun hirugarren diska, iarri. Hori da. Vale? Doluan inguruan indezu diska hau, gainontzekoak bai? Ez, bai aurreko diskoa nula beldurran inguruan, eta nik beti bai eukietela pixkat eriotzai beldurra, bueno, pixkat ez, asko. Eta bai dagola justo eriotzan inguruko kanta bat, baina dolua dolua da landueten lehenengo aldia. Vale. Eta, orduan bestian jarraipena ez da, antzekotasunak egiko ditu? Antzekotasuna bai daka lantzeko moduan. Pixkat aurrekoa ere disko kontzeptuala izan zan, beldurran ingurukoa ez, beldurrarekin dantzan, eta hau ere. Eta, bai deskurritu etela, gustatzen zaidala, kontzeptu baten inguruan lantzea edo, artistikoki. Eta, adibidez, hirugarrengo diska hau, noiz atera da labetikan? Atera zen azaroaren 26an, lehenengo singela irailan, gero bigarrena urria bukaeran eta hirugarrena azaroaren 26an. Disko osoa barkatu. Bikain. Eta, adibidez, esan dut doluan inguruan alituko zehala, baina zehazki sekai jorraitzaitu. Dundik ibiltzea, ez dakit jarraipena dakan abesti bat bestiakin, o bakoitzak individuala dian... Bai landu ditu dala, testigantza jaso nituen dolu perinatalana eta minbiziak eragiten duen doluana. Bai daudela nahiko zentratua, pixkat emakume bezala irakurtzen dugunan ikuspegitikan. Eta alde batetik badaude hori, dolu hoien inguruko kanta, gero nire dolu propioana. Eta gero ere badaude kanta batzuk, batak adibidez hitz egiten du negar ezitean inguruan, edo, pixkan minak gordetzean inguruan, beste batek gure buruari eta aldi berean kanpotik jasotzen dugun epaiketan inguruan, gero ere, beste bat amets batetik ateratako kanta da, eta gero daude ere bi kanta bat da, nire bikotea edo niona, eta beste bat kuadrillakoei. Bikain. Eta, bertan, nola, hor bat esan duzu dolu perinatala, ez da? Bai, hori izaten dela, aurrak, behatzi, naurdun aldi guztia euki baino lehenu hiltzen dianien izaten da, ez da? Igual argituko jazu gehiago. Bai, nik hasieran ezautzen ondo nola zan, baina ez da bakarrik aurdunaldi guztia, ez betetzea, izan daiteke ere jaiota denbora gutxira hiltzen dienean, edo imaginatu, batean aurdun zaude eta esate izute, ume horrek ez zula bizikalitate honik eukiko, orduan horrere, azukera bakitzezunean, abortatzea edo, horrere dolu bat bizitzen da. Azkenean abarkatzen du da jaiotza inguruan dago. Baina ia familia horrek bizi izan du, ume hori, ez da? Hori da. Eta baino, emateu beste gainuntzeko ontzako ez dala bizi izan, ez da? Hori da. Eta hori nahiko gorra izatea. Bai, eta gainera izan zan, jasonitu nian testigantzak, ez? Bai inurrikoekin, bai zegoela, ezakit, optimismo gehiago edo, baina bai eskutxikekoen testigantza jasotzerakoan gogorragoa izan zen, sozialki ere, bilek tabuak dia, ez? Bino, dolu perinatalana ez da egiten hortaz, ez? Norbeak eramateu behana, eta emateu esatezun bezala ez da hitzeiten, eta jendiak ume horren urte betetziak, eta historiak, eta ospatzitu, baino emateu etxian, da oso inguru txiki batian, ez da? Bai, hori da. Bueno, eta bertan, alaitasuneko tartikan topatuko deu, edo... Bai. Diskoa berez ez da iluna, ze dolua... Nik ez prozesu ilun bat bezala ikusten. Gogorra da, zaila da, ez erosoa. Baina da pixka sendatzera eramaten gaituen prozesua, ez? Orduan, badago argia diskonetan, eta adibidez kuadrillako egindako kanta, reggaetoi erritmokoa da. Ze gaina kuadrillako batek eskatu zian reggaetoia izateko. Eta kuadrillak inoen beti alaia izatea, ez da? Eta gainuntzeko abestiak ze estilotan indituzu? Gehienak dira... pop rock estilokoak, elektronika badago, de hecho, esan diate, elektronika bastante dagoela, nien naiz konstiente izan,
Baina diskontan izan da, lehenengo aldian nik sortu etela elektronika hoi eta barta, bastante elektronika sartu mende. Ondo. Eta hoi danak nola burutu dituzu? Danak zure kabuz? Danak zuk idatzitako abestik dira? Doinuak? Danak zuk kudeatu dituzu? Nola? Bai, letrak eta doinuak nikin ditut, eta gero bai hasiera batean ere ikin nula elektronika bat, edo, sinteak eta bar, eta bajoak nik. Gero eraman ituren txegu lokalera eta konturatu nintzen etzela organikoa, hola ere ikitzea horri gero gehitzea gitarra eta bateria. Eta orduan berri zinun, elektronika guztiak kendu, taldekidekin eraiki berriz behaien gitarra eta bateria, eta gero horri gehitu elektronika. Izan da pixka, jun etorri hola. Bikain dana, hola, errezeta gona burutu arte, ezta? Bai. Eta zenbat zaudete taldean adidez? Holtza gaina jote zetenien eta zenbat lagun zaudete bertan? 3 gara. 3 zate. Bai. Eta nola iten dezu, zuk abestu iten dezu, ezta? Bai. Gitarra jore bai aldi berian, eo kantu batzutan bai, bestetan ez? Diskontan ez gitarra jotzen. Baina, gero beste diskoko kanta jo berdien ez bai. Eta gero dago gitarrista eta bateria jolea, eta gero dazkagu base lantzatuak gaur egun talde guztiek bestela. Ados. Eta hor baino, dantzatu jok eta zenek kudeatzen ditu hori, holtzatik kanpo da honak, gare jartzen ditu, edo holtzan zuek zaudete hor teklatuekin, ez dakit nola biltzezaten gaur egun. Bateria jolea kontrolatzen ditu, beak daka hor onduan nire portatila, eta beak hortika lantzatzen du, nik pixkat osatu ditut eta bar, eta berak, lantzatzen ditu, hola, ematen play. Play eman, da ja dana martxan jartzen, ezta? Klaketa, ez dakizte eta. Ondo. Bueno, hemen kalea ikusi zuen txiki inda, eta hori bai, ezin hobe birrinduta. Ingo deuna da, hoi zukatzen jarri, nahiko ura askatzen du, eta gero esan deuna, ur hori etzaigu komeni almurrezan barruan topatzia, eta ingo deuna da, behitu, hemen botatxo bat eman horrelaxe, vale, dana hemen jarrikoet, a ber, elduna zuagola, mesedez, jarriko dena hemen txokon, eta orduan, zukuak beraka joten, hastia, eta gero elkartuko dugu, bai, arrautzakin, eta indio jarran bularrakin, eta hor gatza eta piperra gotako jau, eta txukun jarriko, behitu, hemen olaiten badeu, zanpatzen badeu, a ber, gaizkiak geratuko nahiz, behitu, bai, aida ateatzen, oso ondo. Bueno, eta bitarten jungo beha, lurkoi baserrira, bale? Eta bertan dago Tomas gure zai, eta gaur, erakutziko dugu kalia. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Busturin gaudek, lurkoi baserrin, ni Tomas Andoa ganeok, 5 bezero gaituk, eratako bat, eta gaurko protagonista kale edek. Bueno, hau da kalea, Brasika familikoa da, azak izkur mota bada, antzinan ganaduntzako ibiltzen zen, eta ja urte batzu badira ja gizakion janari berezi bada. Kalea da barazki bat jende berezintzako. O kirolarik, edo vegano, edo batido de tos oitako lortzeko. Oza, ez da gauza bat asko saltzen dena. Eta niz esango nuke, ni uste 2020 horra izan pixkat movimentue hau saltzen. Guk egizan hori amarreu 17 bat urte edo aldatzen. Osea, eski antzinan etzan ez negute egitan da ino etzun nazik landarek ateatzen, orduan gauza berri bada. Neguko barazki bada, oindala hilabete eta erdi edo aldauta dago, eta oso luzerako da. Udaberriaino heltzen da. Horri kentzen joaten gara, eta beha azten joaten da, eta hori udaberri bueltan ja lora joaten da. Kale beti usta honekoa da. Ez du hegoaldi nola negukoa da, gorra da, euri egin edo hotza egin. Hotza oso gustokoa du, adibidez, eta orduan ondo aguantatzen du. Eta mozorrok udaberri hasieran pulugoiak edo jodaike, baina ez bestela ez du aparteko zaintza beharrik. Bueno, ikusten duzen bezala, azak izkur baten itxurea du. Sabore aldetik, berdea nola dan, hor makatz txoke hori du, horrie zarra balin bada. Horri gaztea hartzen badeu, beti goxoxoa izaten da, zati ondionat aizek eta gutxi jota dau. Desente denbora erosi beharra dau, bestela ez da bihuntzen.
Jateko era pila daude. A ber, batzuk erosita jaten dute, beste batzuk ensaladan gordinik. Gordinik jateko aldala horri txikerrak hobe dira, zatio gazte dira eta biunek izaten dira. Erosita patatakin edo beste jan batzui laguntzeko balio du. Laben tostatu txiki bat eman da, txip edo esaten dira, hor bai oso gozoa dela. Hor, oliba apur batekin laben sartuta oso gozoa gelditzen da. Eta gero hori, batidotan, frutu lehorrakin astuta, jan daike. Bere ezaugarria dira, udazko du, kaloria gutxi, gero proteina baditu, gero zuntza de bai, oso aberatsa da, eta mineral asko ditu, ean arten potasioa, kaltzioa, zinka, burnie, vitamina aldetio de, dauzke A, C, D, K, bere ezaugarritako bat baitu osasun alderako, bihotzeko gora berantzako eta oso ona da, eta kirolarientzako de oso ondo dator, zatio antioxidante asko ditu, oso indartsu eta antioxidanten. Gure barazkik, Lurkoi baserriko filosofia da, ekologikon sortzen barazkik, eta horrela jarraitzen dugu. Antzinean azokata joaten ginen, baina oain ja etxetara ematen dugu, WhatsApp bidez zerrenda botatzen dugu, da jendeek nahi den eskatzen du. Asten behin Busturi aldea egiten dugu, eta beste aste bat Bilbao Mungia aldea. Bueno, Joseba, kalea aurkeztu dizut, orduan, nola prestatzen deken, eta alegin duzu iritsi izaten, gu hemen Lurkoien geritzen gatuk, eta aurrera, agur! Aupa Tomas, eta gora ire barazkiak, egia esan, ze baratza eharrakaken, eta ze gauza, lehen osea, olako barazki asko, animalintzako bakarrik itezien, da gaur egun guazia jaten, eta zenba propiedade, vitamina, mineralak, burnitza danetitaka, eta hortan saiatuko indarroiek harrapatzen gaur, ezta? Bai, bai. Bueno, gurian jarraitzeko, ingotenana nik indio jarra txikitu eta bertan sartu, eta zuk adidez, aguakate zuritzen, ondo? Txe. Bai, esan. Saiatuko nahi. Vale. Erditik moztu berda, ez? Hori da, erditik moztu berda, bakizu nola? Vale, erditik moztu, zurra hundila, ukitzeu barrun, vale? Orduan, vuelta guztian eman, taka, eta vuelta guzti ditezunean, politizu, rast, eta irikiten zu. Vale. Eta gero, goiara bat emango izut, eta mamila teatzen dezu. Ados? Vale, mami guztia teatzen dezunean, gero beste zurra ezin bazukendu nik lagunduko izut gentzen, hola, kain kolpezeko bat eman merta jota, vale? Orduan emendik, ez? Emendik, hola. Hori igualdu. Igualdu, vale. Txiki hartuko ez, azpare. Bai, ondo, a ber, esan duguna, bihatzik ez moztu nahi, Oso ondo, vuelta guzti. Errexe, baina, xamurra dola Mateo, garrantzitsua, aguakate batutan karperia. Eta oso ondezu, hola. Oso ondo, guaina bateatzeko. Kutsarakin, hola. Bale, a ber, normalen itena da honekin, hola, kolpe lehor bat eman, baitu, taka, giratzen da, baina azeiten dugu. Venga, zure kontu guen. Atea mami guztia, eta geho, sardezka bat emango izu, eta zanpatu ingo zure bai, bale? Bale. Gero belarra botako izkillo, perezil pixkate bai, baitu. Hemen perezil pixkat, albaka, eskaia, danetikan botako jo barruan, bale? Bueno, Ilargi, zein da zutako abesti kutxunena bertakua? Ba, a ber, esango nuke jai. Ba, aldakazu. Bai. Egia da dijoala etapaka, baina bai jaizkibel nik uste izango dela beti kutxunena, azkenian dolua hasi nuenean utzi nun kantak sortzea, eta bueno, ukinun ametxo bat nire aitarekin, negola jaizkibelen, mesintxolan dela leku bat superpolita, ikusten da itxasoa, ikusten da lezo, bai, hortikan. Eta, bueno, pixkat ametxo horrek motibatu ninduen berriz kantak sortzera orduan. Alde batetik hori, eta gero bestetik ere epai oso kutxuna dakat, ze izan zan diskotikan azkeneko hainuna, beharra neukan nire buruai egindako eta ingurutik igual jasotako epaiketa horiek erantzuteko. Orduan, bai, bi horiek esango nuke. Ados. Eta, zunun da errazea, esan dezula jaizkibelen da.
Lezotarra. Lezotarra zea. Bai. Horrekarri dezu da gaina poltsa jartzen dula Jaizkibel, kantauri txoriak eta gu, ezta? Hori da justo Jaizkibel kantako, azkeneko partean errepikatzen den, zea. Estrofilla, osate bai, hori da. Estrofa? Estribilloa izan. Estribilloa oso eskerrik asko zuzenteratik. Nia guztiko izute zurrateatzen, Zunei zuzendu askar, Ai, ama. Bueno, eta, gero esan dezu, abesti alaia, ezta? Abesti moituena hori dare bai, laguna egin diozuna adibidez? Ba, nik esango nuke baietz. Gero egia dere Jaizkibel nahiko, segun, aldagin edo inbertsioetara, baina nahiko mugitua dela, disko orokorrean gero dago ere hilartean bizi nahiko alaia dela, baina bai, igual dantzagarriena, batez ere gaur egun eramaten den dantza, perreatzeko, Perreatzeko eta dena gau. Ba, hori, kuadrilla egindakoa. Kasi hemen, perreatzen da dana, Earra da gau. Ai, ama. Bueno, eta, adibidez, beste diskak ere bai, zeren desuna kontzertu bat jotzen desunean, diska hau presentatzen zaizea, eta jendeak beste kantuak eskatzen izkizure bai, edo bai join behar dia. Azkenian egia da pena dela ere ez, baindako lana baztertzea hola ez, guztiz. Azkenian baita ere, nire parte dia lehenoko kantak ere. Orduan, gustatzen zait ere. Pixkat denetik sartzea, igual disko osoa ez, baina, kanta batzuk edo, bai. A ber, gainez, betiko abestiako, aurrenengo, bigarrengo diskako abestiak etortzen dienak ikustea kontzertuan, normalen, hobeto jakiteitu ez, ta? Hombre, bai, hori bai, denbora gehiago, bai, izan leike denbora gehiago dakate, baina, bai, kanta guztiek dakate bere xarma. Bueno, eta abesti hauek, diska honek zure dolu aurrateatzeko, eta gasolina eman dizue, gasolina zuri aurre eiteko. Bai, nik esango nuke baietz, batez ere hori, izan da modu bat ateratzeko ere barruan neukana, eta, horrek beti askatzen zaitu, eta gero azkenian sortzeana ere, kantak sortzeana engantzatzen du. Azten zeanian disko bat sortzen, ja horre obsesio txiki batekin eta kantak egiten eta barre engantzatzen du. Eta irizten da momentu bat, zu jarri berdiozula zure buruari muga, en plan, ja esta. Ja esta, bai. Aurrak behitu behar deu, eta goxatu aldan neurrin, da, karo, beti dolu horreuki, eta goatu, baino aurra behiratu behar da, bai, hori da. Eta, adidez, badengo kanten bat eta momentu batzu, unkigarriak izango diana zuretzako, ez da? Bai, azkenian, Jaizkibel kantak adibidez, esango nuke hori ere badaukala, ez? Unkigarria da, baina zentzu honetik, adibidez, eske honekin lotuta, egin un saio hau doluan ingurukoa eta elkarrizketatu nun jendia, eta behien artean porrotx elkarrizketatu nun. Eta adibidez porrotxek esaten zuen, behaiek hitz berri bat asmatu zutela, ez? Nebarre egin dela. Nebarre egin. Otatu segun hemen egontzanian, bai? Pixkat hori ez, eta egia da Jaizkibel kantakin dakaten sentsazioa, pixkat hortik handi joala, ez? Esatezula, pena sentitzezula agur esan behar izateagatik, baina, barritezula polita izan delako, ez? Bizitzan zehar aukera hoi, ezagutzeko eta konpartitzeko aukera hoi eukizana. Eta zutzako unkigarria izan bai, baina zure gertuko antzako eta zure aita maite zuen antzako ere bai izango da, ez da liberian. Nik usteet kontzertuak gogorragoak diela inguruko entzat, zen eretzat jakantak, asko ensaiatu ditut, asko barnenatu ditut, ez? Baina bai egia dela nik uste detela inguruko entzat, bai gogorragoa dela, niretzat baino gogorragoa. Bueno, eta esan dezu hor, podcastian eukizenula porrotx, bakarrik juntzan, perriz porrotx eta mariz mototx edo? Ez, bera bakarrik. Bera bakarrik gane gontan, bale? Segon bidatu gehiago dituzu bertan? Elkarrizketatu nun ere Lenita, Inurri elkartekoa, teazula liburu bat minbizi, pixkat minbizian inguruan, eta horrere sartzen zan doluan gaia. Gero Alaine Agirre, dolu perinatalan inguruan, ze intzun liburu bat Karena. Eta gero Garazi Egiguren intzula dantza ikuskizun bat, bere amaren eriotzak eragindako doluan inguruan. Eta, hiru hoiekin zoaz, zein dator horrena, zintzu da eskazu hor, mai gainean? Momentuz bukatu da ja saioa, bukatu zen abenduan. Baina, nik baina etela jarraitu zeo zer egiten, orduan ez dakit egongo den bigarren denboraldi bat, edo beste formatu batean landuko deten dolua, baina bai. Baina etela jarraitu unibertsio hau edo onditzen.
Ondo, eta diskuan kolaborazioak egon da? Bai, jartean bizikantan dela Inurri elkarteko testigantzetatik sortutako kanta, hor parte hartu zuten Ines Osinaga eta Marina Landak. Ona, Marina, gure laguna Marina. Hemen onda, lanian da que gonbidatu bezala ere bai. Ona. Bueno, hemen txe, hauek esiortzen jarri ditut. Ni uste hau ja nahiko matxakatu Oso ondo indezu. Ezin hobe. Horrengoan guakamole bat inberbazu, ja bakizu nondik hasi, nondik heldu. Abonea, organikoa, eta behitu hemen aldezuna da, perezia nostokatea, bale? Eta txortenak hor organiko botat dituzu. Eta nik hemen ingotena da, olillo tanto batekin. Hau eskuekin. Bai, eskuekin. Bai, usto txokatea, txortenak endu, eta hemen jarriko ditutena da, hauek martxan. Horrela, irurak. Bueno, eta musika, beti eraman dezu odolian. Txikitatik hasi zinean, edo noiz hasi zinean historia hauekin? Ba, nik musika betian nik eukidet etxian. Osea, nire lehenengo oroitzapena hola txikitan musikakin da, oparitu ziatela Gabonetan, lentzeroko ekarri zidan, Barbiren mikrofono bat, hola arroxa. Eta ibiltzen nintzen horrekin etxetikan kantatzen. Orduan, bai, esango nuke txikitatik, gero nintzen musika eskolan, trikitixa jotzen, gero gitarra. Baina bai, osea, beti eukiet erlazioa musikakin, txikitatik. Eta, hasi zinean mikrofono horrekin, gero zin izan dira lehendabiziko urratza ez dakit gitarrare bai jotzen dezu, ze instrumentoko jo erabiltzituzu? Ba, bueno, ez momentuz, gaur egun gitarra erabiltzet, batez ere, eta gero bai, ordenagailuko, sinteak tabar, baina ordenagailuan. Trikitixa ere jotzen de... Musikari modernuak, ez da? Musikari modernuak. Hori da. Ondo da. Hau nun bota berde? Vale. Hori bota hor organikoan. Hauek hemen dazkau gueltaka. Hauek hobeto iteko, ingotena subatxuan jarri, baina tapa jarriko jot. Hemen beste olio tanto pare bat, hau esponjatxo bat bezala da, eta dana harrapatzeu. Oso ondo, eta hemen behitu, behitu, urpixkak endu dio. Hasi zaigu, sukatu dau, desente. Ingotena bertara gota, eta dena ondo jarri. Bueno, zuri gustatzen zaizkizu gola mai inguruak eta etxeko bastarrak eta txukuntzia eta ite aldituzu gola ez dakit. Lorontzik o potontzik edo olako historiak. Ez, nahi gustatzen zait bizitza praktikoa ukitzea zentzu horretan. Orduan... Olako gauza praktikoen nahi baitu zuen, ikusiko zu, Loli, gure lorezaintzan aditua dana, eundoko zentrokiteitu, gauza errezekin, eta gaur bat, horreko zagarra, kanela, gauza simple bat, eta edozein baster txukuntzeko eharrak dianak. Guazen ikastea eta zituen gabe bueltan. Kaixo eguardion den hori, Loli zein Argarate naiz eta Gorbeia Lora Zaintza Zentroan gaude. Zer landuko dugu gaur? Begira, alde batetik azalorea landuko dugu, sagarrak baitare eta babak. Zer egingo dugu? Olako otar polit bat egingo dugu. Nahi duzu ikusi? Guazen ba. Urtarrila, urte berria eta lan berriak baditugu egin biharrak. Zer egingo dugu? Bueno, alde batetik erakutsiko dizkizuet azaloreak. Azaloreak sartzeko garai ona da. Egia da, orain ja denborakin eta urte batzuk baditugu, lortu ditugu bariedade berriak. Eta azalorea ia urte guztian sartzen da baratzetan. Baino, egia da baitare, neguan eta hotzakin itxitzen da gehiago, eta azkenean bai azaloria, bai azak eta horrela, estuagoak dire, gogorragoak dire, hotzari esker. Gure betiko azalorea da xuri hau, baino egia da gaur den egunean merkatuan badirela horiak, moriak baitare, eta berdiak baitare. Sukaldariak, hori zuk jakingo duzu Joseba, olako koloriak ere beuden platerenetan gustukoak dituzte. Zer gehiago? Babak ere orain sartzeko garaia da. Badakizu udaberri aldera ateratzen direla, babak izaten dire txikiak, motx-motxak, gero altura erdikuak izaten dire, eta altura handikoak baitare izaten dire. Babak hemen matxe ditugu, baino gehien matxe duguna da bariedade txikiak, freskoak jateko moduan bezala.
Eta orain dela gutxi, hemen dendan, bezero bate kontatu zian, orain dela uste asko, baba egiten zela baserritan, eta batez ere egiten zela hiriak zeuden baserritan. Zergatik, proteina asko dakolakotz, eta proteina horrek indarra ematen zion hiriakeri. Zer gehiago, urtarrila dela eta frutarbolak sartzeko garaia. Kasu honetan nik onat ekarri ditut sagarrak. Hemen Euskal Herrian sagarrak ongi egiten dire, baina egia da gustokoa dugu reineta variedadiak. Reinetak badakizuen bezala izaten dire berdiak, izaten dire gorriak eta izaten dire grisak baitare. Reineta hau badakit baitare, Joseba, sukaldaritzan maite duzuela ensaladak eta egiteko orduan gustokoa duzue, gutxiago erdoildu edo marroi tono hori gutxiago hartzen du gure reinetak. Baitare, azalduko dugu frutarbolak gaur den egunean izaten dire variedadek terrazako variedadea deitzen dioguna. Berdin egiten dire, fruta berdin ematen dute, baino dire variedade motxak. Orduan tiesto desiente batzutan balkoietan eta terrazan eukitzeko politxak dire. Izaten dire, bai sagarrak, bai melogotoiak, bai udariak, bai gereziak. Ja, fruta guztia badago horrela, motxian. Zer gehiago? Esan dugu, holako zentro politxo bat egingo dugula. Orduan, erakutsi nahi dizuet, ze erresa eta ze politia den itxian ditugun gauzakin holako zentro bat egitea. Orduan, hasiko gara. Nik kasu hontan, nire etxeko atarian pinuak ditut eta pinu hartu dut. Baina, pinua bezala izaten galda esparragera baldin baduzu itxian, edo zein berde hiedra pixka bat baldin baduzu itxian, lavanda pixka bat, gauza da, berde pixka bat sartuko diogu horrela, eta sagarra ezari garen ez, begira, besterikan gabe, hartuko ditugu sagarrak jarriko ditugu, haunek irauten du hilebetiak, horrela, eta nik kasu hontan kanela pixka bat usaian gatiz, eta nik hau etxe barrenean sartu behar dut. Kanelak usai goxua du baitare, eta begira, ze politia galditzen den, besterikan gabe, kanela horrela, eta usaia politia du. Eta gero izan liteke, zentro hau horrela ustia, edo agian, nik zer dakit, gonbidatuak etorriko dire, edo agian afaria dakagu jardinean, edo etxeko terrazan, nahi baduzue, badago kandelak sartzia baita ere, pixka bat mugitu, eta kandela bat, edo bi, edo hiru, nahi duzuena, sartzia ere, badago, orduan gabian, ilunetan eta horrela, polita da. Eta, pentsatu dut, tono honekin edo kolore hauekin, ze sartuko ditugu garaiko babak baitare. Horrela, botako ditugu batzuk, begira, ze polita gelditu den. Eta horrela, listo dakago gure, otartxua edo zentrua edo nahi duzuen bezala ditu. Eta gaurkoan onaraino. Haze usaia, sagarrak, kanela eta pinua. Ni behintzat gustora gaur. Eskerrek asko eta hurrengora arte. Hau paloli eta eharra indezu, zagarrekin, esan duen bezala, abatxuakin, kanelakin, ze txukuna, polita eta zein egiteko mokua. Mila esker eta hurren arte, Loli, hemen nengo geha zai, ikasteko prest. Gurian jarraitzeko. Hau, behi guzti bueltatxo bat eman berdietela ja, hor di joaz 5 minutu lasai. A ber, behitu. Earki di hau. Baina, buelta eman, eta beste 5 minutu berkoitu gutxienez. Tapa laundu ite jo, Berriko buelta eman, gatza pixka gotari aldonetatik-an. Vale. Eta hor jarraituko dugu iten. Vale, berrio tapatxo jarri. Zua ez jo gehiagi, Bestela erringo ja barruan joiteako. Vale, oso ondo. Eta hemen, inbiarezuna da, bertara botatzeko, hemen ikan ostotxo batzuk hartu, hemen, gozuna da ostotxo katea, behitu. Bai, hola. Hori da, kontra niten bazu, errezatetea. Gio, dena txikituko zu, eta elkartu ingo dugu. Vale. Vale? Horri botako jozu geho olio tanto bat, botako jozu gatza pixkat, eta botako eskillo, almendra hauek, ja tostatuta dazkaula, bai bertan. Behitu, honei, hola xein, vale, traputxua pasa, eta olioa jarriko eta hemen, hamurrezak bertan pregitzeko. Hemengo bat, Bai, horko, lau 5 bat osto bai, Venga,
hau botako tonea. Eta gero, botako behitu, hemen platartxo bajarriko dugu. Eta hemen botakoet olio tanto bat. Kusiko zuzertako. Hamburguesa egiteko garaian, irinetatik pasabe herrian, edo eskuan azten magia peatzen hasiko zaigu, koipe pixka ezartzen dugu eskuan, ta bolatxoak perfecto ingoituko. Vale. Bueno, eta aldi berian, ekarri zu hor 3. diska, beste 2 diskak nola zekaen izena? Ba, lehenengoa Kila Sisa. Illa? Kila Sisa. Kila Sisa, bale? Eta bigarrenak beldurrarekin dantzan. Beldurrarekin dantzan, bale? Eta noiz ateatakoak dira, hoiek? Ba, lehenengoa beldurrarekin dantzan, atea zan 2021 batean. Bai. Kila Sisa barkatu. 2021 batean Kila Sisa eta 2022an beldurrarekin dantzan. Vale. Eta hori kalkulatuta, laizter ja urrengoare martxan dago, idazten naizea edo zer? Gaiak badauzkat buruan, Bai. baina, bueno, oaindikan... Ez da dode lotuta. Ez da doluakin nahi dut jarraitu pixka experimentatzen. Bikain. Eta beste disketan, ze topatuko du? Ze letra mota, ze kantu mota? Ba, lehenengo diskoan, adibidez, elektronika ez dago, ja? Osa, bai dela sinte batzutala bino, elektronika ez dago. Eta, bai kantak diela igual... ezakit, karo, nire gaur egungo ikuspegitik basikoagoak bezala, ez? Yeah. Ba, maitasun kantak, gero maitasuna bukatzean kantak, gero baitere badaude letra politikoak, da pixkat, pertsonal eta politikoen arteko nasketa bat, baina, bueno, ez daukaula hildo argi bat, osea, da pixkat, baita ere, nire lehenengoa atea zitzaidana sortzea, hola, disko baterako. Eta horre bai, sartu zenun elektronika, o elektronikaik ez dugu topatuko bestetan Osea, egotan bezala? Reggaeto jare bai topatuko dugu bestetan? Lehenengoan ez. Gero bigarrenean bai elektronika gehiago sartu nuela, bueno, hor elektronika eta bilan duzun Pablo Novoak, lehenengoan abiez konponketak intzitun Iker Laurobak, eta bigarrenean Pablo Novoak, eta bigarrenan bai diela kantak guztiak, beldurran ingurukoak. Hau botatzet hemen, ez? Bai, oso hori bertara botare bai. Eta, zin izan dia zure referentiak adibidez, musika munduan? Igual Euskal Herri mailan esango nuke Ken Zazpi, evidentemente ez, jende askorena, gainean neri oparitu ziaten lehenengo diskoa izan zen Ken Zazpirena, 3 urtekin edo horrela. Vale. Gaina hor dago Ilargia kantua, eta nik hor, uste nuen kantabineria zela. Eta, Anjedu Aldere izan da referente oso garrantzitsu bat nere musikan. Eta gero ja, hola igual, modu internazional edo talde internazionalak, baikien izan da referente bat, Coldplay ere. Pixkat popa, elektronika ere jorratu dutenak popetika, popa elektronika aukituekin, nik esan nuke... pixkat horiek izan diela referenteak, gero asko gehiago, baina, Ondo. Bai. Nola zoaz horrekin? Nik uste ondo pikatu etela. Arro nago la pikatu izanaz, porque ez hablateatzen. Oso ondo. Guain nazte detena? Guain dena naztu, olio txantxo bota, eta gatza pixkatere bai. Vale. Eta, zehaz modezu, 2026-ako? Ideia da kontzertuak ematea, Bai. Eta hori, eta esan dakoa, doluan inguruan garatzen, doluaren gaia garatzen jutia, igual beste esparru batzutan. Oaindikan ez dioz formarik eman, baina, tailerrak edo horrelako zeo zerrere, badauzkat buruan. Eta kontzertu aldetikan, baldakazu baten balotuta, nola dipoa? Bai, justo hilabete barru, egongo gea horeretan niesenen, oarzo musika kantolatu du, eta egongo gea Aria taldearekin, Marina Landan taldeakin. Ona. Taki bageneukan hemen dizka, Ariana. Bai, uste, ez dakita horrengo urtean, egontzano? Uste, igual hortik handaola, taki nuen gotean. Ondo, ordu neharki pasabe gardezu hor bertan bai, ez da? Bai, gainea, nik kuadrilla horretakoa da, orduan, ondo, etxian. Ezin hobe. Eta, ja irrikitan gaude, zure ahotza entzuteko, abesten,
Gitarrare bai jo behar dezu, ez dakiz ze kantua bestu behar dezun. Ba, bueno, ja, nik uste asko aipatuetela Jaizkibel kanta, Bai. orduan Jaizkibel kanta joko bet. Bikain, irrikitan gauden zuteko gila zen. Nazu zu jun hartzea, Vale. nik bukoten jungo nahi zau, hemen botako ditu ja hamburguesa martxan, 3 ingoitut, 3 albertini eskateta, vale, gero jarraituko ez gehiago egiten, eta kantu hau, bueno, esan dezu, bai, zertaz di joan, eta, a ber, ez gehan gehiago unkitzen. Haure txukuntzen jugu naiz, hau listo, honea, hau kanpora, bota ezu olilua gatzatatan hor, ezta? Bai, ez dakit ondo bota daiten, baina bai. Oso ondo, oso ondo. Zurekin amestu dut, gaur nire ondoan zaitut, eta orain zure zati txiki bat nirekin dagoela somatzen dut. Guztiak argiturik dena, Jaizkibel osoa guretzat txori bat. Gurekin kantari, kantauri itxasoa aurrean zure ahotsean, galtzen naiz zure falta asko somatu dut urte luze hauetan. Ikusi da zuganak korri egin, iritsi estu besarkatu, malko bat bihotzetik begira, musuak denbora hontan gordetako guztiak, euskiak argiturik dena, Jaizkibel osoa guretzat txori bat. Gurekin kantari, kantauri itxasoa aurrean zure ahotsean, galtzen naiz zure falta asko somatu dut urte luze hauetan. Urte luze hauetan. Guztiak argiturik dena, Jaizkibel osoa guretzat txori bat. Gurekin kantari, kantauri itxasoa aurrean zure ahotsean, galtzen naiz zure falta asko somatu dut. Jaizkibel kantauri txoriak eta gu, Jaizkibel kantauri txoriak eta gu txori bat. Gurekin kantari, Jaizkibel kantauri txoriak eta gu, Jaizkibel kantauri txoriak eta gu, zure falta asko somatu dut. Etor zaitez berriz nire ametxetara, aita. Ai, ama, Ilargi, ze gauza, ea arrain dezu, dotoria, eskerrik asko, oio ipurdia gartun horietakoa. Bueno, esan dakua, urrengo jabetian, han eukiko zuen, bestela sare sozialetan eta nola topatuko du nundik noibiliko zean. Ba, bueno, Instagramen naiz Ilargi _a,
Instagram erabiltzez, Facebooken jarrita ilargi baita ere, eta gero ilargi.eu zen ere, informazioa, diskoa salgai eta hori den. Eskerrik asko, jarraitu Zuri. gozatzen, eta hemen gelditzea gaur enugun ikusi, eta hamburguesa berezi hori jaten. Agur lagunak.